Atzera begirakoa, aurrera egiteko. Genealogia feminista. 1980ko hamarkadan badira bertsolaritzaren historian, bai behintzat feministan, mugarri izan diren hiru gertaera. Hirurak 1984 eta 1985 bitartean, eta hirurak dira lehenengo aldiak. Lehena, Amaia Otxoaren partaidetza. Txapelketa batean parte hartu zuen lehenengo emakumea izan zen. Bigarrena berriz, Arantzazu Loidik Euskal Herriko Eskolarteko txapelketa irabazi eta txapela jantzi zuenekoa. Hirugarrena, Kristina Mardarasek ireki zuen bidea. Bera izan baitzen Euskal Herriko txapelketan parte hartu zuen lehendabiziko emakumea. Bai, 1980ko hamarkada ari gara. Nola nahi ere, gizonezkoek parte hartu zuten lehenengo bertso saioak 1801ean izan ziren. Lehenengo bertso guduak 18. mende erdialdera jokatzen ziren, eta Euskal Herriko txapelketa nagusia 1936ko antolatua zen. Hau da, 100 urte lehenago gizonak dagoeneko plazan, oltzan eta leian aritzen ziren. Emakumeak berriz, haize kontra zebiltzan, baina bidea urratzen hasi ziren. Eta orduan, hamarkada horretan sortu ziren bertso eskolak. 1980ko hamarkada beraz, lehenengo aldien garaia izan zen.